abenduaren hiru honetan ekitaldei potentea antolatu dugu, Mikel Laboaren omenez, baina hasi baino lehenago urtero egin nahi dugun beste kontu batekin hasiko gara. Abenduaren hirua, justu horrein bertan bukatzen ari gara Euskaraldiarekin. Sasiburu Euskara Elkartea, Barakaldoko Euskara Elkarteak 26 urte bete egin ditu orain dela gutxi. Eta hori dana ospatzeko asmoarekin sari bat egitea proposatu genion Euskaran aritzen diren elkarte guztiei eta Udaltzainari ere. Eta bueno, badirudi geratzeko dagoen sari bat izango dela,
Eta guretzat pozgarria da. Oso pozgarria, ze Barakaldon azken 26 urte hauetan Sasiburuk egin dituen esfortzuak handiak izan dira, euskaltzaleok egindako esfortzuak oso handiak izan dira, eta garaipen txiki horien ondorioa hemen gaude gaur. Oso importantea da guretzat, Jose Arrantzen egindako esaldi famatu hori, ez da? Hizkuntza bat ez da galtzen ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek hitz egiten ez dutelako, baizik. Baina egun batzuetan zergatik bat bilatzen dugu, zergatik dakitenek esaten dugu. Akaso ez da guztien erantzukizuna eta horrelako zerbait izango beharko litzateke? Hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakigunok hitz egiten ez dugulako, baizik. Ezin diogu beste hori errua bota edo leporatu edo gure esku dagoen kontu bat da. Eta adibederik onena, ariketa soziala, egin dugun ariketa soziala euskaraldiarena. Euskararekiko konpromisoak oso importanteak izan dira betidanik, eta segurazki gaur omenduko dugun pertsona merezitako saria izango du. Berak ez daki ezer, orduan berarentzat agian sorpresa txiki bat izango da, baina benetan merezitako saria da. Eta pixkat lotu nahi izan dugu historiarekin. Ze zuetako askok segurazki ez duzue jakingo nor den Onteio Trastamara. Igual bai. Onteio Trastamarak 1376ko apirilaren 14an holako zerbait esan omen zuen. Yo viviendo que es mi servicio y pro y mejoramiento de los dichos mis vasallos de Baracaldo, tengo por bien y mando que la dicha tierra de Baracaldo, desde el Ruru hasta el agua de Uribitarte y desde Vendívil hasta el agua de Lusarra, con todos sus términos, así como hoy, que sea forada y mantenida y gobernada, privilegiada en todos los tiempos. Barakaldoko forretan, gure puntu kardinalak ikus ditzakegu. Iparra Lusarra, Egua Elburu, Ekia Uribitarte eta Mendebala Bendibil. Eta horiek izango dira, datorren urtetik aurrera, Sasiburu sari bereziarekin batera eman nahi ditugun lausariak. Eta lausari horien berri izango duzue urtean zehar, eta izango dira sailkapen ezberdinak, kulturan, erakundeak, enpresak, jai batzordeak, etc. Vale? Besterik gabe, nire ustez importantena, sariduna pixkat omentzea. Orduan, horretarako, nik pare bat datu eman nahi ditut. Emakume hau, badakigu emakume bat dela, berriz jaio zen. Bere aita, Bizkaiko Labe garaietan lan egin zuen, eta erbesteratua egon zen Frantzian. Une horretan, 16 urterekin Barakaldora etorri zen, eta pixkat dago misietara joan zen Hego Ameriketara. Ekuadorrera hain zuzen ere. Baina itzuli zenean, Bilboko Zapata denda batean, lanean hasi zen, eta abitu zen kuriosoen mundua. Trenean zijoala Barakaldotik Bilbora, jende euskaldunarekin, biltzen zen euskera saritzera, eta han topo egin zuen Arantxa Santa Mariarekin. Arantxa Santa Maria alkartu ikastolako arduradunaetako bat zen. Eta berarekin pixkat egon da, adostu zuten alkartun eskolak emoten hastea. Garai horretan, 1979 okerrez banago, 1978an, berak ez zeukan magisteritza ikasketarik, baina bai, kristongoak pixkat euskera zabaltzeko Barakaldarren artean. Eta hortik aurrera bere ibilbidea oso oparra izan da. Egon da ikastetxe ezberdinetan, Ortuellan, Galdakaon, La Peñan, Deustun, eta justu orain dela gutxi euskaraldiaren 11. protagonista bat izan zen. Gure urtengo sariduna, mirezpena benetan diogu, eta gaur emango dugun saria, hemen pasatuko didatela, Rafa Kanterak egin du.
Eta oso importantea da ere, Barakaldoko artistak egiten dituzten olako obra txikiak, guk hartzea gure gain. Eta hau, honen bidez, pixkat azaldu nahi da gure iragana burdinarekin. Baina baita gure natura, zehar hemen dagoena, Sasiburu mendien irudipena bat da. Orduan, besterik gabe, ez dut ikusten, zemetik gutxi ikusten da, Begoña Aranguren, digo zaiten ez gautzen da. Eta omenaldi hau niretzako zela. Osea, benetan eskerrak, baina Barakaldori, batez ere, niri ez, zenik disfrutatu baino ez dut egin, ikastolan eta baita Barakaldo osoan. Egia esan, urte piruetan ez naz egon, zekero magistegitzak ingara zenuen, eta orduan, zailtasuna neuskan ikastolarekin jarraitzeko behar bada. Baina beti, orain ere, Bilbon bizi naiz eta Barakaldora etorten naiz, 15 lagun batzuekin ibiltzen Barakaldo ingurutik. Horrez ere, Barakaldotik, eta baita ere, horbest aldetik, zelan da, orain ezaita taratzen gurura, baina horrek denta hori delegotik hortik ibiltzen gara ere. Bastardetik edo. Baina, 15 beti etorten naiz ni Barakaldora orain ere. Ze Barakaldo maite dut, benetan bihotz bihotzez. Nire herria berriz da, baina batez ere Barakaldon nik asko ikasi dut, asko maitatu dut, eta Barakaldoarak benetan ni pentsatzen nuen berrizin bizitzenean Barakaldo oso erdelduna zela. Eta gero konturatu nintzen, euskerarik behar bada ezekiela, baina euskera maite zutela Barakaldotarrak berriztar asko baino gehiago, benetan. Eskerrik asko da, no? Eta, maite zaituen, bihotz bihotzez. Bueno, altatia ikuskizuna. Mikel eta biok munduari begira daude.
Ipar horratza egan batean, gogoa bestean. Kaiolaren aurrean askatasun arratza. Ezen txoria soilik da txori zigatik. Ez dago egaldirik gabeko egun berririk txorion orduarian. Gogo biziz dakusat hortzimuga, eta haraino narama argilezko hortzikara goxo batek. Lur berriak josi dituen jostunaren eskuetan etzan, eta handik itxasoaren gazia dastatzen ikasi duen marinelaren garanio noa entzule. Biak ala biak, ametzen eldarnioan eskatu gara. Xatorrean ardo botilaren hotzak kantatzeko premia ekarri digu. Nik ere, Mikel, bizitzari gure bertzio berriak kantatu nahi zizkiot.
Batu honaren txoria da albatroa. Marinelek diosal egiten diote itxasontzira hurbildu eta mastan atxeden hartzen duenean. Debekaturik dute txoriari min ematea. Ura zauritzea. Debekaturik dago. Osasuna. Gorraitzen the Rite of the Ancient Mariner kontakizunarekin gogoratu naiz. Bai, ametsak eta sortinak buruz bera dauzkaran honetan. Noran arama itxasoaren dantzak. Lagurean hau serio, ekuatoren antzabiatu ondoren, ekaitze itxasontzia Egopolo eskualdera eraman zuten. Eta han, inongo gupidarik gabe eta abegitasun lege guztiak apurtuz, Marinel zaharrak itxas hegaztia hil zuen. Albatroa txorizakratua zen, ura hil zuen. Marinel zaharrak tragedia etorriko zen gerora. Eromena, gozea, zigorra. Sorterrira itzuli zenean ontzia, artean lagun bakarra bizirik. Gainontzeko marinerak hilak baiziren zorigaitzeko uretan. Eta honik edo lurra hartu zuen bakarra. Albatroa hil zuen gizona izan zen.
Zuaiz da bazka gazteak, beren jaberen egiz, dara gortzean berriro jaikiz, ibiltzen garen direna.
zurren truke. Ez ditut gizakiak ulertzen! Ez! Zabatzen duren ostean, etxeran zabiatu da. Iztain nekoen berarekin bueltatzeko. Balkoian daukan logotzian, ezeri eta atxeden hartu dut. Haren lanak ni ere batu nau. Nonbait, eroso jarri ditut lumak. Ai, lumak! Garri eta txukun. Eta hariketa geratu nahi. Burriñaz estaliz doan lehiotik. Irratean izutean, atzegin du. Albistean, iluntzean aldiz, nahiago du musika. Denetariko entzenu lezake. Urtarroaren arabera, zigarroa piztu du. Armaizko atea ireki eta piztu botella utzik dauka. Utzik! Utzik dauka! Musika osenagoa jarri eta marmarka lehioran zurbildu da. Lehioko ateak ireki ditu eta zigarra askatu gabe. Ni begiratu eta momentu batez, nirekin hitzen nahi zuela iruditu zait. Zigarroaren ondarra bilatzen artean gorde du. Minutu eta erdi iraunku estenak. Lehioak itxi ditu ostean.
hurbila dabil. Egarri da, lur lidortuan hartu du atzeden. Urrutiko melodien osotasunak eguzki koloreko arean etzan dezkio egalak. Kaiak geratu dira bide lagunak kresalaren epelean, udagoien giroan. Azal ilunen dirdirak kontraste ederra egiten duela egitan du zaio, eta inoiz aditu gabeko hizkuntzan ari dira kantuan. Txoria bapateko alaitasun horrez kutsaturik txistuka hasia. Ekiak gogor jotzen du, eta lumak kiskaliko ote dizkion beldurra. Abestiaren akordeak kopiaturik, bereak ere egan doaz erizkean non azalduko zaio zain. Mariren kobazuluarekin gogoratu da, hain da umela, hain zarezkoa. Gogoak mende batzuk atzera eraman du hegaldi labur batez, eta hantxe dira dantzan Andrea, Aurra, Amona eta Akerra, lurrari urrezke urte berrientez. Tanta batek bere eztarria freskatu du, magikoa da Afrika. Barakaldon iparrari luxarra detu genio. Egoari erburu. Ekiak uri bitarte zuen izen. Mendebalak endibil. Gure baitan dautza. Guarkada jausten, ibarrea, geldira itzaten.
to be, baby. It's how it's meant to be. You want to be your sister, but you're not too old, too old. You think that your eyes would like to kill, but the more the love I think, it's still the soul I grown, and the more to tell it to get it to sound. It's standing on the two leaves, baby. Tell me what do you need? It's standing on the two leaves, baby. It's how it's got to be. No, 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 no. It's standing on the two leaves, baby. Tell me what do you need? It's standing on the two leaves, baby. It's how it's got to be. It's standing on the two leaves, baby. Tell me what do you need? It's standing on the two leaves, baby. It's how it's got to be. No, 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 no. It's standing on the two leaves, baby. Tell me what do you need? It's standing on the two leaves, baby. It's how it's got to be. It's standing on the two leaves, baby. Tell me what do you need? It's standing on the two leaves, baby. It's how it's got to be. No, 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 no. It's standing on the two leaves, baby. Tell me what do you need? Stand up on the two feet, baby. It's how it's got to be. Ondurikak zaumea holgetan. Zikia dantzan okertu ez dadin. Ostondurik egun sentiaren eguzki izpiak edan ditu, beste inork lapurrez diezazkion. Ostondurik baserriko galgoiak maite ditu, lokuluzka egiten du maiz. Etxeko etun batera, bazkaloztean. Hegaldi inozo batek, menditoren torrera eraman du. Handik bai, handik mundua ageri da. Altuerari beldur ziola gogoratu du 100 metrora egan ari zitelan. Ezin dugu beldurrei aurre egin ostondurik. Otoi artean zeharkatu ditu 11 itxaso eta lur mutur batzuk, abanak, besoak irekita itxaroten du. Ez du berandu iritsi nahi bere itzordura. Zait dauzka Mikel, Sarrion handia eta Hemingway. Maite ditut maite, gure bazterra
Katuen egarrez! Txakurre barreka! Aritu etopeka! Miren zirekote hori ezelatu bihartez, buruen mugiduen, Erdion! Itxasoa aian, laino gaolikon. Baionako barraino, nik zu zaitu. Maitiago arraintzua. Arraintzua. Bye.
emozioz beterik. Zure begiek postasuna darie. Dir egiten dabe. Zorionekoak gu, kopla zaharren abeslari, eta bertsio berrien kontrabandistak. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. El mejor ensayo que se ha quedado.